Eguerdion. Denoi agurra egin nahi nieke, eta nondik hasi eta nola hasi. Lehenik eta behin, ongi etorria eman nahi nioke Eusko Legebiltzarreko presidente Bakartxo Tejeriari. Ongi etorria Gipuzkoako diputatu nagusia Eder Mendozari eta gainerako foru diputatuei. Ongi etorria Gipuzkoako batzarkideei. Ongi etorria Oñatiko udaleko zinegotziei. Eta baita ongi etorria Segura Irratiaren bidez gurekin parte hartu nahi duen guztiei. Eta batez ere gaur, 11. egunean ongi etorria Oñatiko erromesoi. Denok zerate gure Arantzazuko amak deituak. Mariarekin Jesusen bidean izan da 9 urren osoan erabili dugun otoitz gaia edo hausnar gaia eta azter gaia. Nola egin emankor erabat agorra eta baliogabea iruditzen zaigun eguneroko bizitza txikia. Doaia handiaren emakumeari, Mariari begiratu diogu. Maria jakin izan zuen bere eguneroko bizikera txikia mirari handi bihurtzen. Zenbat aldiz utzi behar izan zuen bere bizitzaren norabidea jaunaren eskuetan. Gaur Arantzazuko gure amari begiratzen diogu, Jainkoaren doainak ama bihurtu du. Mariak erakutsiko digu Jainkoaren doaina estimatzen. Mariak eramango gaitu eguneroko bizikera txikian gauza handiak bizitzera. Bere lagunarekin, laguntzarekin, gure amaren laguntzarekin, zutik jarri eta hasi gaitezen kantuan. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta Jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan beti zuekin. Eta
Mariaren babesak posten gaituen herria osatuz, uste hon izan behar dugu. Jaunaren haunditasuna kantatuz, Arantzazuko Mariaren egun eder honetan, eska dezagun aurtengo jubileuko itxaropena, pantanean azalduko zaizuen otoitzarekin. Zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den, Jesu Kristorengan eman dituzun fedeak, eta espirituagan gure bihotzetan, izuria izaden karitatearen garrak, ez na dezatela gugan, zure erreinuaren etorrera, itxaropenaren zoriontasuna. Zure grazia bihur gaitzala, gizadia eta kosmosa onduko duten evangelioaren azien ereile zintzo, zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz ororen indarrak gaindirik, zure gaitza betiko aguko denean. Jubileuaren graziak sustatu dezala, itxaropenean erromen zakaren ugan, zeruko ondasunekiko leia eta izun dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta aintza, gizaldi eta gizaldi eta amen. Jesus jauna, Andre Maria Gandhi jaioz, errukiaren berri on zaituguna, errukin jauna. Denok? Jesus jauna, munduko pobreentzako, errukizko besarkada zarena, Kristo erruki. Jesus jauna, Maria zure ama, gizaki guztion ama egin duzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzuak eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu orain aintza.
Judik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko aita errukitsua, maitasun leiale zurbildu zatzaizkigu, Arantzazuko ama Maria Virginia azaltzean. Egizu, mundu honetako irritzetatik askaturik, fedez har zaitzagula eta maitasunean, bat egindako famili bat izan gaitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Gure bizi ezinaren errua jainkoari egozten diogu askotan. Zergatik utzi gaitu, nun dago? Jainkoa beti ari da gure ezinari erantzuten. Jainko ongilarearen laguntza sumatu zuen Juditek eta herri osoak. El sumo sacerdote y todo el pueblo quieren constatar todo el bien que Dios ha hecho en favor de Israel y acuden a Judit. Escuchemos el texto tomado del libro de Judit. Judit liburutik. Egun haietan, Joakin apaiz nagusia eta Jerusalenen bizi ziren Israeldarren arduradun biltzarrekoak etorri ziren, jaunak Israelen alde egindako harrigarriak ikustera. Baita Judit ikustera ere. Juditen etxera iritsi zirenean, aho batez zorionak eman zizkioten denek esanez. Zu zara Jerusalenen aintza, zu Israelen arrotasunik handiena, zu gure herriaren ohore gorena. Hori guztia zeure eskuz egitean, zoriona ekarri diozu Israeli eta atsegin eman jainkoari. Bedenka zaitzala jaun alguztidunak betieran. Eta herri osoak esan zuen, ala bedi. Orduan Juditek esan zuen, kantu berria kantatuko diot neure jainkoari. Handia zara jauna eta ospetsua, indarrez harrigarria, garaitezina. Zerbitza zaitzatela zure sorkari guztiek, zuk agindu eta sortu baitziren, zuk arnasa bidali eta eratu zenituen. Inor ezin aurka egin zure ahotsari.
gauza handiak egin bai ditu nire alde algoztidunak. Santua eta gizaldiz gizaldi errokitsua, begirune dioten entzat. Ama Virgina, doazuzu, jainko semea, munduan sortu, baitiguzu. Jainkoa gu baino handiagoa dela aitortzeak eta onartzeak ez du gizakiak gutxiesten edo morroi egiten, seme egiten gaitu. Como sois hijos, Dios envió a vuestros corazones al espíritu de su Hijo, que clama Padre. Y si eres hijo, eres también heredero, dirá Pablo a los Gálatas. Escuchemos. San Paulo apostoluak Galaziarrei egindako gutunetik. Senideok, garaia bete zenean, bere semea bidali zuen jainkoak, emakumeagandik jaioa, legepeko egina, legepean zirenak askatzera, guk semealabatzakoa argenezan. Eta semealabazareten seinaletzat, bere semearen espiritua bidali du jainkoak zuen bihotzera, aba, aita, deika ari dena. Beraz, aurrerantzean ez zara esklabo, seme edo alaba baizik. Eta seme edo alaba bazara, baita oinordeko ere, jainkoari esker. Jaunak esana, Nor naiz ni jaunaren amak bisitan azan. Sinismena hitz bati egiten diogun harrera eta onarpena apala da. Harritzen gaituen jainkoaren borondatea. Mariaren antzera ikasle izaten ikasi beharrean gaude. Berak bezala, esperientziaren gozoa kantatzeko. Era bat berritu gaitzaken jainkoaren hitza entzutera goaz. Presta dezagun eta ireki geure bihotza, zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Zorionekoa zu, Maria Virgina, sinetsi duzulako. Beteko baitu jaunak esan dizuna.
Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batetara. Eta Zakariasenea sartu eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen, eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nondik nire jaunaren ama nire gana etortzea. Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak sabelean. Zorioneko bazu sinestu duzulako, beteko baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, handiesten du nire animak jauna, pozaren postez daukat nire barruna. Jaunak esana, eskerra. Mikel Aranguren, bikario nagusia, anaia eta laguna, Juan Miguel Dorronsoro, hemengo zainlari, Frantziskotar anairi maitea, apaiz lagunok, Eliztar eta fededun maite guztiok. Beste urtetan bezala, Santutegiko Eliza honetara jende mordoa hurbildu da. Arantzazuko Mariaren gaurko jaiaren inguruan, Gipuzkoar asko biltzen gara Mariaren omenez. Gure Gipuzkoako amaren eguna ospatzen dugu elkarrekin. Benetan ohitura polita da, baina ez da bakarrik ohitura bat. Kristauentzat, mesa honetara etortzearekin ez dugu batez ere aintzinako ohitura bat betetzen, baizik eta gure sinismena aitortzen, ospatzen eta benetan indartzen dugu. Gustukoa dut esatea, behin baino gehiagotan, entzun didazue, gustukoa dut esatea, fedea elkarrekin ospatzean mirari bat gertatzen dela. Honetan datza miraria. Elkarrekin fedea ospatzean norberarena indartuta ateratzen dela. Hori da miraria. Oso gauza simple, baina sakona. Beraz, pozik gaude, gaur hemen egoteaz, fedea elkarbanatzen, gure fedea eta anaitasuna indartzen. Pozik gaude amaren etxean,
Hemen denak sentitzen dugu beti dagoela leku bat edonorentzat. Gure elizbarrutiak hain zuzen, gure kristau elkarteak Arantzazuko Ama Mariarengan bere bizitzarako argia, inspirazioa eta noski amaren babesa aurkitzen du. Arantzazuko Ama ospatzen dugu, Gipuzkoarrontzat oso maitea den jaia. Guretzat importantea da, bere erlijioaren ikuspegitik, eta baita ere, gure elizbarrutirako tradizioaren parte garrantzitsua eta oso maitea delako. Dudarik gabe, kristau fedeak eta horretatik datozkigun balioek gure herriaren bizitza aberastu eta ernaltzen dute. Taldi berean, elkar bizitzan eta guztion honean, harmonia bilatzen duten herritar giza gure bizitzari horizonte etikoa ematen diote. Gipuzkoan, fededun ez diren askok ere eskertzen dute, eta kristau elkarteak guztien onari ematen dion aberastasun hori aintzat hartzen du eskertuta. Gaurko jaieguna benetan ederra eta pozgarria da Gipuzkoako kristauentzat. Gogoratu dezagun berriro pixkat gure Arantzazuko Ama Mariaren historia simple baina ederra. Gogoratu nola Baltzategi baserriko Errodrigok etxeko ahuntzen bila zebilela, zintzarri hotza entzun omen zuen. Gogora dezagun, Errodrigoren inozentzian, amaren irudia Arantza tartean aurkitzean. Arantzan zu, María, tú entre los espinos, benetan gertakizun esanguratsua izan daiteke gaur guretzat ere. La alegría de María al visitar a su prima Isabel, que hemos escuchado en la lectura del Evangelio, no es una alegría al margen de la vida cotidiana, de la vida normal. Sabemos y experimentamos que en la vida normal también tenemos espinas, atravesamos por dificultades. Y ahí, en medio de la historia, en medio de nuestro peregrinar, los creyentes sabemos y confiamos en que no estamos solos. La presencia de María en medio de los espinos nos habla de la presencia de Dios en medio de nuestra vida, sobre todo también en medio de dificultades. Baltzategi Errodrigoko historia honetan inspirazioa aurkitzen dugu gure bizitzarako. Sabemos que en medio de los espinos y en medio de las dificultades de la vida podemos encontrar la presencia de Dios, la presencia benéfica de una Madre María que con un rostro más concreto nos acompaña y nos sostiene aún en los momentos difíciles. Qué diferente es vivir las dificultades cuando nos sentimos acompañados en medio de ellas. Arantzazuko amarekin egotea gure bizia itxaropenaren ezaugarri eder eta pozgarri bihurtzen da. Bizitzako pozak, ametsak eta saminaldiak ezagutu zituen Andre Mariak ere. Bere bizitza osoan jainkoak
nahi zuena egiten, zintzo ahalegindu zen. Atsekabeetan, jaunaren ganako konfidantza osoa inoiz galdu gabe. Baditugu guk ere zaminak eta nahigabeak, bihotza goibeldu eta geroa iluntzen dizkiguten ezbeharrak. Irten biderik ez dagoela pentsarazten digutenak, itxaropena moteltzen diguten akatsak, eragozpenak eta trabak. Baina sinistunak gara, eta jaunaren promesan sinisten dugu. Gogoratu, Jesusek egindako promesa. Nik zuekin egongo naiz beti, zuekin nago eta egongo naiz beti mundua bukatu arte. Eta hori da gure fedea, bihotzarekin jakitea, jauna beti egongo dela gurekin. Durante este año jubilar lo hemos recordado abundantemente. Somos peregrinos de esperanza, vivimos confiados en esa gran promesa de Dios que nos invita a mirar hacia adelante y a aventurarnos siempre en la vida. Al celebrar hoy en Aránzazu nuestra fe, como os decía, fortalecemos la fe propia de cada uno. Aránzazu es un lugar donde experimentamos, quizá de una manera más fácil, esa cercanía de Dios con nosotros. La naturaleza nos habla de su grandeza y su poder. La acogida siempre amable que nos brindan los hermanos de la comunidad franciscana. La celebración de la fe con los demás, sintiendo la armonía y la paz del corazón que nos da sentirnos de verdad hermanos. Todo eso junto hace que este lugar sea un lugar en el que experimentamos la cercanía de Dios. Por eso nos conviene frecuentar Aránzazu. Amaren etxean beti ongi sentitzen gara. Amaren babespean, elkartuta, fedea elkarbanatzen, poza eta pakea aurkitzen dugu. Aránzazu es, en nuestra diócesis, un lugar que es como una llamada, una auténtica reserva espiritual para todos. Aquí los guipuzcoanos y las guipuzcoanas recibimos esa gracia de encontrarnos con Dios. Así que cuando alguien sienta que su vida se encuentra en medio de dificultades, yo le invito que venga a María, que venga a Aránzazu. Aquí entre los espinos, que nos recuerda esta agreste y singular arquitectura, encontrará la paz y la fuerza para afrontar las dificultades. Son 75 años desde que se puso la primera piedra de la nueva basílica. Desde entonces, pero también muy anteriormente, no podríamos ni calcular cuántas oraciones ha escuchado Dios a través de María, dirigidas desde este lugar. Cuántos pequeños milagros, cuánta fuerza y cuánta esperanza ha fortalecido la Virgen que está detrás de esta pequeña imagen. Cuántos buenos consejos han escuchado y siguen escuchando tantas personas de estos frailes franciscanos que vienen atendiendo desde hace siglos este santuario. Cuánta misericordia de Dios derramada en este lugar a través de tantos sacramentos celebrados. Nos conviene frecuentar Aránzazu.
y nos conviene venir más a menudo a casa de la Madre. Gipuzkoatik barrena etorri garen guztiok, bi gauza batez ere ditugu Mariaren aurrean Jaungoikoari eskatzeko urte honetan. Lehenengoa, noski, bakea. Premiazkoa delako. Munduan bakea behar dugu. Necesitamos la paz. Es algo muy urgente. Pero también tenemos que construirla, pues todo comienza por cada uno. Quizá por las palabras. Comencemos por desarmar nuestras palabras, por los gestos sencillos, por la escucha del otro y por la comprensión paciente de quien es diferente. Ese ha de ser nuestro compromiso permanente y sostenido, un compromiso por la paz que nace en cada uno de nosotros. Eta bigarrena, beti hona etortzen garenean, beti eskatzen duguna. Amaren bitartez, Jainko gure aitari eskatzen diogu gure Gipuzkoako familien alde. Kurtso berriaren hasiera, Jainkoaren bedeinkapena eta amaren babesa eskatzen diogu gure familientzat, gure gertukoentzat. Baina ez bakarrik gu eta gutarronentzat. La fraternidad que nace del Evangelio, que es la verdadera, nos lleva siempre a salir de nuestro círculo y nos lleva a desear el bien a todos, aunque no sean de los nuestros. Especialmente desear el bien a tantos guipuzcoanos y guipuzcoanas, nativos o de adopción, que necesitan especialmente de Dios y de nuestra solidaridad. Los más pobres, los necesitados, aquellos que están afligidos por problemas graves, quizá por la falta de un sentido para sus vidas, y que siempre viven con la mirada hacia abajo. Que nuestro testimonio y nuestro compromiso como creyentes para con ellos les anime a levantar la mirada. Mila esker Frantziskotar anaidiari, zuen fede konpromezuagatik, eta hemen beti ematen duzuen harrera zamurragatik. Zuei esker toki honetan edonork aurkitzen du zuen abegia eta Arantzazuko amaren abegi gozo eta samurra. Hona etortzean denok etxekoak sentitzen gara. Benetan, amaren etxean ongi sentitzen gara baita ere zuei esker. Gracias a todos los que habéis venido hoy a celebrar la fiesta de la Virgen. Como decía, compartir la fe hará que salgamos todos con nuestra fe fortalecida. Y pedimos hoy especialmente al Señor que la protección de la Virgen de Aránzazu llegue también a nuestras autoridades y representantes públicos, sean del color que sean, muchos de ellos presentes aquí hoy con nosotros. Eska diezaiogun gaur Jainkoari bereziki gure agintarien alde, y que con ellas y ellos construyamos entre todos ese bien que anhelamos, ese bien común que todos queremos. Que seamos capaces de dialogar, de entendernos, de hablar cuando hay que hablar, que sepamos también callar cuando hay que callar.
A veces por amor hay que hablar, pero otras veces por el mismo amor también hay que aprender a callar. Todo por el bien de todos. Guztion ongia, horixe da gure autoridadeen egin beharra. Horixe da zuen konpromesua. Vuestra labor política, que ha de buscar el bien común, siempre necesita paciencia, trabajo callado y no pocos sacrificios personales. Bien lo sabéis, aunque os lo recuerdo, con cariño. No os canséis de esperar y no os canséis de trabajar en ello. Y contad siempre con la leal colaboración de la comunidad cristiana y con nuestras pobres oraciones, pero sinceras. Gurekin kontatu. Ojalá que en el campo de la cosa pública seamos capaces de llegar a acuerdos posibles con los que son diferentes. Y pensad que siempre se puede un poco más. Que seamos capaces de alejar de nosotros ese gran pecado de nuestra época, que es pensar que solo con los nuestros, con los de mi línea, los de mi mismo pensar, sin escuchar a nadie más, vamos a ir adelante, y sin querer lo que estamos haciendo es profundizar en el aislamiento y en la polarización. Ojalá no sea así nunca entre nosotros. El Señor, si nos empeñamos en el buen camino, nos dará los frutos a su tiempo. Tengamos siempre esa fuerte confianza. Ta eska diezaiogun Jesus gure salbatzaileari, gure arantzazuko amaren bitartez, lagun diezagula gure asmo onak betetzen eta behar duguna lortzen. Halaxe izan bedi. Eta zutik jarrita, gure fedea aitortuko dugu orain. Sinisten alduzue, Jainko aita algustiduna zerulurren egilea. Sinisten alduzue, haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hile eta ubiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuin aldean jarririk dagoena. Eta sinisten alduzue, Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera betiko eta betiko bizitza. Eta sinisten dugun gure aita, semea eta Espiritu Santua denari, guain aurkezten dizkiogu gure otoitzak. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure Euskal Herria bizi den Elizaren alde, bere mugetatik irten eta gizartera eraman dezan Jesusen berri ona.
eska dezaiogun jaunari. Gure herriko agintari eta arduradun guztien alde. Gizarteko pobreenak ardura bereziz zaindu ditzaten, haien duintasunari lehentasuna emanez. Eska dezaiogun jaunari. Munduko herri pobreen alde, gerra sufritzen ari direnen alde, Palestina, Israel, Errusia, Ukraina, Venezuela eta munduko zauritu guztien alde. Beren herritik ihes egin behar izan duten errefuxiatuen alde, gogorkeria eta setakeriak alde batera utzita, ahulenen irtenbideak bihotza handiz landu ditzagun. Eska dezaiogun jaunari. Hemen bilduta, Eukaristia ospatzen ari garen guztion alde. Mariaren gandik zerbitzuaren bidea ikas dezagun, eta jarrera honek elkarren zerbitzura eraman gaitza. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona gure eskariak, emaiguzu zure berri onaren poza eta Andre Mariaren babes segurua. Hala eskatzen dizugu, Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Zenideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jainko gure jauna, Ama Maria Virginaren otoitzari esker, bihotz zabalez bedinkatzen duzu zeure herria. Harritzazu gure emaitza apalauek eta egizu hauen bidez izan zaitzagula gure artean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituaren Gura bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Eta zu bedeinkatzea eta gorestea, Maria beti Virginia doatzuaren jai honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez zure seme bakarra. Eta berak eman dio munduari betiko argia Jesukristo gure jauna. Honen bitartez aingeruek zure onditasuna goresten dute, zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen, goiko indar eta serafin doatxuek zuri auspez aurre egiten, ostazun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onarretzazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotzak. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiardo hauek zure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko izuriko dana. Egizue hau nire oroitgarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna,
Zure semearen eriotza eta piztu erakokoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta balik eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arretzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukitzak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Duatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, hildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zerueta, zarena, santu izabedi zure izena, edorbedi zure reina, edibedi zure gaia, zerak ezaldan Gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunota. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. zurea duzu errebeza, zurea ospetaren daga, ordaieta Jesucristo gure jauna zuk esana da apostoluei, bakea usten dizue nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzea gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea elkarri.
Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Ona hemen Jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak ketzen duena. Zoriontzua gu jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz, zuretzen izan zen. Eskertu dezagun jauna kantatuz, eskerrik asko jauna bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko Eskerrik asko jauna, gugan zaude.
eginez beti. Eskerrik asko jau, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko Erakutsi diguzu zure maitasuna, ta maitasun bidea den zuzentasuna.
Egin dezagun otoitz. Jauna, zugana erromez goazela, zuk janaritzen duzu zure herria, eta Mariaren laguntzaz babeste. Zatoz beti gurekin, eta egizu maitasunean ibil gaitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zuretzat egin gintuzun, maila hundirako egin gaitu jainkoak eta maila horren egarri gabiltza. Ezin da egarri hori estali eta isildu. Maria bezala, Jesusen bidean, ikasle izaten ikase beharra daukagu. Jainkoak eman nahi dugun doainari egingo diogu gure borondatearen atea itxi. Horixe erakutsi digu gaur Ama Mariak, ireki dezaiogun gure bihotzeko atea jaunari. Besterik ez, agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin, edenka zaitzatela jainko guztiz altxua, aita eta semea eta Espiritu Santua.